Zinemagintza ikasi zenuten elkarrekin. Zu Etxaun, zine zuzendaria zara, eta Maialen, zine kritikaria. Etxaun, zure azken filmari buruz kritika zorrotza egin du Maialenek. Nire ustez egin dot filme bat itzela, ta zuri irakurri hautala ustela, karreran zuk kontatzen zenduan horrela, kritikoak zuzendari frustratuak zirela, kritikoak zuzendari frustratuak zirela. Aktoreak pagatu dituzu kario, baina ez du ez trama ta ez argudio, frustratu bati entzun zaiozu serio, porno txar baterako ere ez du balio, porno txar baterako ere ez du balio. Zureak irakurri ta ene dilemak, pentsatu dot akabo Etxaunen problemak, izan beteuki esanak kritika txarrenak, dira audientzi gehien eukiten dabenak, dira audientzi gehien eukiten dabenak. Baina audientzia izan duzu gutxi, nola paisaia ere zegoen itxusi, askoz pertsona gehiok zezaken ikusi, hartu izan baninduzu aktore nagusi, hartu izan baninduzu aktore nagusi. Orain emon doztezu zenbait beste zenbait datu, kontua purka-purka argitu ein jaku, izatezu zaitugu Maialen parkatu, zuzendari frustratu, aktore frustratu, zuzendari frustratu, aktore frustratu. Baina kritikan badut 11 bertute, hortarako ikasi ditut 3 urte, saria zuri edo emango nizuke, pelikula txarrenek oskarrik balute, pelikula txarrenek